Bagara. Nafarroko langileek irabazi dute. Lan zintzoak eta ekintza sindikal eraginkorrak irabazi dute manipulazioaren eta gehiegizko antzezpenaren aurrean. Kolektiboak individualismoari eta klasismoari irabazi dio. Klase sindikalismoak antisindikalismo korporatiboari irabazi dio. Beraz, eskerrak eman nahi dizkiegu langile guztiei eta beraiekin batera ospatzen ditugu emaitz bikain hauek. Gu ez gara konformatzen diskurtsora mugatzen den kritika hutsarekin, ezta lan baldintzak hobetzearekin ere. Aldaketa sakonak eragiten duen sindikatu bat gara. Garaipen garrantzitsuak dituen eta lorten dituen sindikatu bat gara. Horregatik, klase langilea irabaztera atera behar da lantokietan, kaleetan eta maiatzaren 28an. Burujabetzaren aldek urratsak emateko. Aldaketa politiko eta sozialaren alde urratsak emateko. Un sindicalismo diferente. Zurekin